Bueno, abia puntua dago batez ere kontzertutara joaten garen zaletuen artean, ez? Askotan aipatu izan dugu ez dagoela inongo webgunerik, ez periodikorik, ez irrati programarik referente bezala zuzeneko kontzertuen berri ematen duena, ez? Gabezi horretatik abiatu zen ideia eta apurka jendea biltzen joan gara, ideia hau gauzatu arte. Hasiera batean ideia zen zerbait egitea, ez genekien zer izango zen, ez? Eta gehien bizi garen teknologi garaia hauetan, webgune baten azkartasuna eta indarra eta era berean eventoak eta goza sortzeko gaitasun horrek bultzatu gaitu webgune hau sortzea. Hala ere, musika zuzenean gaur abiatzen da, hemendik abiatzen da, webgune honetatik abiatzen da, baina aurrera begira badira bere beste asmo batzuk zuzeneko musika bultzatzeko. Nagusiki eta importantena garrantzi handiena ematen dioguna kontzertu agenda izango da. Beraz, agenda da webguneko punturik garrantzitsuena. Agenda horretan saiatuko gara biltzen Euskal Herrian egiten diren kontzertu gehienak, o asko behintzat, badakigu oso zaila dela
ezinezkoak hasik denen berri ematea, baina nahi duguna da ematen ditugun eventoen berri behintzat kalitatezkoa izatea, informazio zehatza eta egunerokotua izatea, ez? Hori da gure erronka, ez? Hortik abiatzen gara, agenda da gure atal nagusia, eta gerora pentsatzen genuen ere, zuzeneko musika baduela beste alde bat, dala behin gertatu dena erregistratzea, ez? Azken boladan, geroz eta argazkilari gehiago daude gurean, kamera digitalek errestasun asko ematen dute horretarako, eta oso erresa da ikustea kontzertuen argazkiak edo zein webgunetan, bai Flickrretan, Fotologetan, bai Spaceetan, eta pentsatu genuen guzti hori batzea, guzti hori elkartu eta webgunean jartzea, eta hortaz sortzen da argazki galeria atala. Zentzu hortan ere, bideoari ere garrantzia ematen diogu, zailagoa da produktuak topatzea, baina ere denborarekin gauzatuko direlakoan gaude. Beraz, alde batetik agenda eta bestetik bai argazki galeriak, bai bideo galeriak eta bai kronika idatziak. Azken batean, prentsak, irratiak eta beste medioak ez diote behar bezalako garrantzia ematen agendari, askotan egunkariek duten atal bat besterik ez da, eta ez diote benetako garrantzia ematen, eta hortaz, informazio gabezi hori guk saiatuko gera jartzen ditugun kontzertu eta emanaldi guztien informazioa zehatza zabaltzen, eta hori da gure konpromisoa. Piskat abia puntua du gabezi horretan, ez? Jendearekin hitz egin eta jendeak ikusten dituen gabezi horietan. Orduan, zentzu horretan importantea da jendea bera, musikariak, musikazaleak eta musika eszenako hainbat eragile parte zuzen izatea, ez? Horregatik, webgunearen alimentazioa, webgunea betetzea informazioz, uste mundu guztiaren jarduna dela azken batean, ez? Horretarako bultzatzen dugu parte hartza, edon zeinek igo dezake bere eventoa gurera, edo zeinek igo dezake bere argazkia gure webgunera. Azken batean, eszenaren erreflejo izango baita, ez? Bai kontzertu erraldoietatik hasi, edo gaztetxe batean burutzen diren kontzertu txikietaraino, ez? Horretarako, arpietza saila iriki dugu, pixka bat jendeak arpietu egin gure webgunean, eta zentzu horretan ere, proiektua sostengatzeko ezinbestekoa den, diru laguntza o diru sari hori emateko, ez? Oso beharrezkoa zen. Web orrialde benetan bikaina egin dute Kojo eta bere lagunek. Iruditzen zait, egitasmo oso ona eta beharrezkoa zala Euskal Herrian, ez? Pixka bat zuzeneko kontzertuei eta jarraipen bat emateko. Eta kontzertua daudenean gero ikusteko pixka bat ze pasadan kontzertu horietan, ez? Eta baita ere pixka bat, adibidez, egun batean zer eginik ez daukazunean, begiratu. Eta gaur nora jungo naiz, begiratu, zerrenda ikusi eta hori egiteko aukera ematen dizun webgune ehar bat, ez? Oso ekimen polita ematen du, ideia berritzailea edo, pixkat Koldok aipatu den bezala, pixkat beharra zegoen, ez? Horrelako gehien bat agenda bat kompleto bat izateko, askotan bai periodikotan igual ez dialako iristen agenda guztiz ondo komplementatzera, eta kontzertu asko gairean geratzen direlako, ez? Igual agendan ez dagolako tokirik periodikoan edo mila arrazoi desberdinengatik. Eta ekimen polita pixkat agenda kompleto bat izateko. Eta beste alde batetik gainera parte hartzailea izan da, beti ere hobeto, jendearen iritziak eta plazaratzeko. Aipatu den bezala, beharrezko iruditzen zait ekimen hau, eta nik behintzat musikazale bezala eskertuko dudan ekimen bat, edozein momentutan Euskal Herriko edozein xokotan bagaude, eta kontzertuak ikusteko gogoz edo, informazioa eskuratzeko eskertzekoa. Oso egitasmo polita dela esan dezakegu, eta egia esan da Euskal Herrian behar genuen zerbait da, agenda berezi bat, agenda handi bat, taldeen informazioa, taldeen argazkiak, taldeen bideoak, eta espero dugu talde guztiak hor barnean egotea, talde txikiak, talde handiak, eta berenetako tresna bat izatea euskal musikagintzaren-tzat. Etorri zitzaidan egun batean Koldo, esplikatu zidan hau oindela hilabete edo, alusinatuta geratu nintzen, oso ekimen polita da, beharrezkoa, derrigorrezkoa, eta uste dut hutsune handi bat beteko duela, berak oso ondo adierazi du,
ez dagoela Euskal Herrian olako ez irrati, ez aldizkari, ez egunkari, olako agenda bat betetzen duen toki bat, ezta? Eta nik uste dut, olako zulo handi bat beteko duela, tapatuko du, eta izugarrizko informazio izango da zalentzat. Oso ondo, hasiera baten, zuk esan duzun bezala beharrezko gauza bat da, zeia azken aldian ez ditzinen fiatu inorekin, ez egunkariekin, ez kasi taldeen webekin eta bar, eta bueno, zaututa hau martxan jarri duen tipoa nik uste mantenduko dula bere lan bat eta koherentzia bat, eta bueno, edukiak egongo direla, ondo informatu diriko edukiak ez izango direla, eta bueno, batez ere zuzenekoa jarraitzi ditugun entzat, lana bez oso erakargarria eta erabilgarria batez ere. Bueno, oraindikan aurkeztu besterik ez dute egin ez, ikusi beharko da hori. Baina, bueno, holako ekimena denak ongi etorriak dira. Bueno, gu beti aipatu izan dugu gure artean, tabernetako konversazioetan, kontzertuetako atsedenetan, leku gutxi izango direla munduan, Europan kasik bat ere, Euskal Herriko lur eremu bezalako batean, horren beste ekitaldi eta kontzertu daudenak, ez? Hemen
oso herri txikia gara finean, baina musika bizitza oso handia da, ez? Astebururo, 150, 200 kontzertu ingurutik gora egon daitezke gurean, bai areto nagusietan, frontoietan, herriko plazak, gaztetxe eta edozein taberna txikietaraino, ez? Guzti horri berri ematea erronka handia da eta kontziente gara zaila izango dela hori egitea, baina hori da gure erronka, gure konpromisoa.